Iriarte Anderea, ongi etorri, egunon. Egunon, guri jauna, lehenik eta behin zorionak erronka berri honetan eta zorteriko beren haupa dizute. Eskerrik asko. Utzidazu hasten Durangoko azukari buruz galdetzen, desberdina izango da aurtengoa, ez da salmenta fisikorik izango, aurkezpen eta ekitaldi bakan batzuk soilik, zer iruditzen zaizu neurria eta nola hartu duzu? Ba, egia esan hartu dut pixka bat bihotza uzkurtuta, ez da? Besteak beste iruditzen zaidalako Durangoko azoka niretzat eta jende askorentzat kultura topagune izatea zaparte, aktibitate ekonomiko garrantzitsua izatea zaparte euskal kulturarentzat badela topagune, badela berrikuntzak ikusteko gune eta bueno, ba urtengoa ba pandemiak horrela bultzatuta beste era batera izango da. Baina garrantzitsua iruditzen zaidana da normaltzat jotzen dudan erabaki hau eta jendearen osasuna zaintzeko hartu dan erabaki hau hartuta ere garrantzitsua iruditzen zaidana da ba, bai Durangoko azokarekin gertatu dana eta baita beste zenbait kultur arlotan gertatu dana ikusita egin beharko genukeela azterketa estrategiko bat euskal kulturaren inguruan. Bai COVID-ak argitaratu dituen edo azkartu dituen hainbat kontu bere onera ekartzeko, baina baita ere aurretik bazeuden zenbait gabeziaren inguruan hausnarketa sakon bat egiteko. Eta uste dut horretarako tokia eman beharko ligukela ere, ba orain jakin dugun albisteak, ezta? Baina bihotza uzkurtuta, ba joan den astean plateruena isteak sortu zidan minarekin batera eta bueno, ba sektorea nola dagoen eta sektoreko emakume eta gizu zonek zer dioten eta zer esaten diguten kontuan hartuta ez da. Legealdi hasi denetik gehien entzuten ari garen hitzetako bat da Alperrarria edo Rodilloa. EAJ eta PSEren jaurlaritza ari direla erabiltzen hori legebiltzarrean zuen iritziko. Hori horrela izan ez dadin EH Bilduk zer egin dezake? Ba, EH Bilduk egiten du eguneroko lana eta mai gainera eramaten ditu proposamenak egingarriak eta martxan jarri daitezkenak. Azkena atzo bertan plenuan eztabaidatu genituenak bata adinekoen erresidentziatako egoera hobetzeko neurri egingarriak eta bestea PCR-ak eta rastreoak egiteko moduak era estrategiko batean aztertu eta birusari aurre hartzeko neurriak birusaren atzetik ibili beharrean aurre hartzeko neurriak, ezta? Nik uste dut neurri egingarriak, neurri posibleak, martxan jarri genitzakeenak, momentu batean Jaurlaritzak berak bere aurreko plan batzutan ere aipatzen zituenak, guk hasera-haseratik lehendakariari guk egindako planetan eman genizkionak eta inolako zailtasunik hau da, zailtasun normalak dituztenak baino egingarriak diranak, ezta? Batez ere herri honetako emakume eta gizonen ba, osasuna zaintzeko eta pandemia honi aurre hartzeko atzetik ibili beharrean guk horretan jarraituko dugu plan egingarriak, plan betegarriak planteatzen eta uste dugu ba bueno alako batean lortuko dugula. Jetxiko gara atzoko osoko bilkura horretako beste puntu batzuetara gero, baina Jaurlaritzak gehiengo osoa baldin badauka, bere neurrietan eragin nahi baldin badu EH Bilduk, ez luke estrategia aldatu behar, alegia ez luke zerbaitetan amore eman behar elkar ulertze hori posible egiteko? Nola planteatzen diren gauzak eta nola daukagun elkarrizketarako aukera. Begira, amore emateko edo ez emateko gauza batzuk azpimarratzeko garrantzitsua izaten da hitz egitea eta guk ez daukaguna da hitz egiteko aukera lehendakariarekin. Esana dut orain baino lehenago ere Euskal Herria Bilduk 5-6 plan jarri dizkiola eskura lehendakariari pandemia hasi zanetik gaur egun daño. Plan horiek gainera ez dira edozein plan. Euskal Herria Bilduk bere hauteskunde kanpainan datozen hilabeteetarako egikaritutako planak direla eta nik uste dut plan horien gainean eta eskuartean dauzkagun beste hainbat erronken gainean hitzeginaz iritsi gaitezkela akordiotara. Hitzegitea dela modu bakarra. Badauzkagu Europako funtsak, nik uste dut herri honetarako hilalabizikoak izango direnak, estrategikoki oso garrantzitsuak, badauzkagu aurrekontuak, badauzkagu momentuan hartu beharreko hainbat erabaki,
Eta momentuan hartu beharreko hainbat erabaki esaten dudanean, uste dut joan dan ostiraleko kontrol plenuan esan nuela. Ez da, orain, ez da orain, orain zen duela zenbait hilabete kasu askotan. Eskola azteko garaiari dagokionez, eta hainbat erteak ordaintzeko momentuari dagokionez, eta bar, ez da. Beraz, badauzkagu hainbat eta hainbat kontu, ez da baidatu, adostu eta bide berriak ezberdinak irikitzeko. Errepikatuko dut berriro ere nik daukadan esperientziatik abiatuta. Eta nik daukadan esperientzia hau konpartitu dut gainera hainbat eta hainbat eragilerekin. Eta esperientzia hori da gobernu honek, Eusko Jaurlaritza honek nahi izaten duela adesioa. Hau da dagoena eta zu etorri zaite gugana. Eta elkarrizketak tokia izango baldin badu eta erabaki partekatuak hartuko baldin baditugu, Euskal Herria Bildu oso jakitun da bere ideia, bere proposamen batzuk bazter utzi beharko dituela, baina era berean gobernuak ere jakin beharko luke bere zenbaitzuk ere bazter utzi beharko dituela. Eta honek, eta beti errepikatzen dut, baina berriro ere errepikatuko dut, uste dut askoz ere emaitza hobeak emango lituzkeela herritarren aldetik ere hartu diren erabaki horiek betetzeko ez dakit identifikazioa handiagoa egongo litzatekeelako, eta identifikazio horrek jende gehiago hartuz erabaki demokratikoagoak izango liratekeelako. Atzo erresidentzien inguruko proposamena eraman zenuten plenora, Elkarrekin Podemosekin adostuta aurkeztu zenuten, eta gero Jaurlaritzako alderdiek onartutako irten zen aurrera, esaten duena eredu integrala berrikustea eta irekitzen duena residentzien dekretua ere berrikusteko. Berrikuspen horretatik abiatuta zuek proposatzen zenituzten neurriak hoiek inkorporatzeko ezaltzen duten biderik ikusten. Nik uste dut egon daitezkela bideak guk aipatutako neurri hoiek martxan jartzeko. Gauza bat gertatzen da eta gertatzen dana da oso berandu gabiltzala. Pandemiak gauza asko azaleratu egin ditu eta residentzien kasuan eta zaintzen kasuan uste dut urrats handiak eman beharrean geundela pandemia sortu aurretik ere, baina pandemiak erakutsi digu egoera oso oso larria izan dela. Oso larria izan dela eta bigarren olatu honek ere erakutsi digu gauzak ez direla hobetu. Eta egon gaitezke beste olatu batzuren aurrean. Eta guk uste duguna da olatu hoiei, balizko olatu hoiei, espero dugunak ez iristea, baina gertatzen balin badira ere ordurako gauzak prestatuak egotea. Ikusten ari gara residentziatako langileak greba egiten. Sektore oso prekarizatua, oso feminizatua, esaten ari zaizkuguna 800 eta piko euro gordin irabazten dituztela, esaten ari zaizkiguna 15 minutu dituztela pertsona bat hartatu elizateko, jeiki, garbitu, jantzi eta gosaria emateko. Nik beti gogoratzen dut eta orain ere gogoratu nahi nuke pertsona horientzat erresidentzia horiek beraien etxeak direla. Ez direla aparkaleku bat, beraien etxeak direla. Eta behar dutena hartatzeaz izateaz aparte, 15 minututan hartatzeaz izateaz aparte, behar dutela gerturatzea, konversazioa, maitasuna igortzea. Eta horretarako 15 minutu baino gehiago behar dira. Behar dute intimidadea, behar dute bizi. Orduan ikuste dut hor, estrukturelak diren neurri asko hartu behar direla. Eta premiazkoak direla, orain hartu behar direla. Orain hartzen ezpalin badira, beste kasu batzuetan bezala, berandu ibiliko garelako. Leporatzen dizuete, bai EAJ-tik, baita PSE-tik ere, Nafarroako gobernuarekiko beste jarrera baduzuela, eta Espainiako gobernuarekiko ere beste hainbeste. Bai, hori leporatzen digute, eta nik esango nizuke Espainiako gobernuak gugurekiko beste jarrera bat duela, eta Nafarroako gobernuak ere beste jarrera bat duela. Eta zer da desberdina? Zer da desberdina hitz egiten dugula. Hitz egiten dugula Nafarroako gobernuarekin, hitz egiten dugula Espainiako gobernuarekin. Eta hitz eginaz, akordiotara iritsi gaitezkela. Nafarroakoari begiratuta, erkidego horretan oposizioko alderdi nagusia beste bat da. Beste bat izateak, gobernuarekiko onberago izatea eragin diezazuekete? Guk beti esan izan dugu, fasismoaren aurka, trifatxitoaren aurka gogor arituko garela, eta beharrezkoa dela zentzu horretan oso tinko eustea eta oso tinko aritzea. Baina dozein kasutan, Nafarroako gobernuak onartu ditu Euskal Herria Bilduk adibidez autonomoen inguruan mai gainean jarretako neurri oso bereziak dekretura eramanak izan zirenak pandemia gorrian geundenean, guk Eusko Jaurlaritzara berdin-berdin eraman eta Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Alderdi Sozialistako onartu ez zizkigunak
lehendakaria plenu hori egiten ari ginen bitartean, autonomoentzako neurriak dirutan jartzen ari zen bitartean. Ez askiak, baino jartzen ari zen bitartean, eta plenu horretan guk ezin izan genuen ezer adostu, ez alderdi sozialistak eta ez Eusko Alderdi Jeltzaleak mai gainean ezer jarri ez dutelako. Beraz, jarrerak, elkarrizketak, bideak irekitzeko guneak ematen dute aukera, ba bide batzuk zabaldu daitezen. EH Bilduk badauka vokazioa EAJaren alternativa izateko. EAJaren utxegiteetan sartu nahi duzuela atza esango luke edonork, ba aukera gizartearentzat zuek hobea zaretela erakustarazteko eta horrek eragusten duela baita ere elkar ulertzea. Edozein panorama politikotan edozein herritan ez dakit politikan ari diren alderdiek beti dute gobernu izateko nahia, horretarako aritzen dira leian, pentsatzen dutelako eta guk gure kasuan pentsatzen degulako Euskal Herria Bilduk herritarrei eskaintzen dien eredua, Euskal Alderdi Jeltzaleak eskaintzen diena, baino hobea dela. Baina guk aurrez aurre jartzen ditugunak dira ereduak, eredu bat edo beste eredua, behatza zertan sartu diogu Euskal Alderdi Jeltzaleari. Zertan? Europatik etorriko diren funtsei buruz, parlamentuan eman zaizuen informazioaz gain, zer dakizue besterik aurkeztuko diren proiektuen inguruan? Zer dakigun besterik, ba gauza gutxi dakiguna da, eragile askok ez dakitela ezer herri honetan. Goi mailako eragile askok pribatuan esan digute ez dakitela ezer Europako funtsen inguruan, eta ia zer gertatuko den horren inguruan. Eta dakiguna da, ba Jaurlaritzak mahai gaineratu dituen horiek. Eta horien inguruan, ba iruditzen zaiguna da, azkar batean eta nahiko era improvisatuan, eta bainera, bueno, ba Jaurlaritzarekin harreman zuzena duten enpresa batzuri zuzendutako laguntzak direla. Guk uste dugu, Europako funtsak lehen esan ditudan bezala hilala bizikoak izango direla datozen urteetarako, eta gainera ez digula guri bakarrik eragingo, generazio honi bakarrik eragingo baizik eta ondoren datozenei ere. Beraz uste dut funtsoiekin oso kontuz eta oso tentuz aritu behar dugula eta erabaki behar dugula herri honek ze erronka ditun, ze erronkei erantzun behar dien estrategikoki eta hortara bideratu beharko lituzkela funts horiek. Horretaz aparte, funts horiek, eta oraindik nire detaile batzuk falta zaizkigu ez da, baina badakigu, bueno, zerbitzu publikoak indartzera, transizio digitalean oinarrituta, eta transizio ekologikoan oinarrituta etorriko zaizkigula. Beraz, uste dut, plan horiek egiterakoan, herri hausnarketa bat egin behar dugula. Zer da ona herri honentzat? Hidrogenoa da ona? Badakigu, egin dugu hausnarketa hori. Nork egin du hausnarketa hori? Agian bada. Egin dezagun hausnarketa hori. Ikusi dezagun zer dan herri honek etorkizunean herri bezala aritzeko eta herri bezala dituen erronkei aurre egiteko onena. Horregatik guk proposatu dugu bulego bat antolatzea eta bulego horretan alderdi politiko eta herri honetan eragile nagusiak biltzea eta hausnarketa bat egitea, haizu herri honek datozen 20-30 urte hortan hauetan zer behar du. Bestela gertatuko zaigulako hartuko ditugula laguntza hauek edo gerta dakigukelako hartuko ditugula laguntza hauek eta bati besteari eman, baino partxe batzuk izan daitezkela. Nik uste dut laguntza hauek kokatu behar ditugula digitalizazioaren baitan, transizio ekologikoaren baitan eta kalitatezko enpleguaren baitan. Oso garrantzitsua izango da. Ta kalitatezko enpleguan ari naizenean azpimarra berezia egin nahi nuke emakumeok jasaten dugun soldata arrakalaren baitan. Bada unea, iritsi da garaia feminismotik emakumeen eta gizonen arteko berdintasunean bultzada ematekoa. Ze esan, asko esaten da, baina egin, gutxi egiten da. Eudelen atzoko bileran eskatzekoak zineten funts horien porcentaje garrantzitsu bat udaletara bideratzea, udaletatik hori kudeatu alizateko, zuen proposamenak zer erantzun izan du? Horrelapen egin genuen, besteak beste iruditzen zaigulako udalek, Euskal Herriko udalek, eta gu Euskal Autonomia Erkidegoan, eta Euskal Herrian indar municipalista nagusia gara, eta ezagutzen dugu udalek zer nolako planak ditu zuzten, hain zuzen dere transizio ekologikorako, eta bat, eta uste dugu udalek diru horiek kudeatu alizatea oso garrantzitsua izan daitekela bide horretan lerrokatzen delako, ezta? Zer dagoen hor, badago ez tabaida bat momentuz, Euskal Herria Bilduk mai gainean jarritako proposamen hori alderdi sozialistak ere ontzat eman duelako, eta ba, ikusiko dugu ez tabaida hori zertan amaitzen den, baina Euskal Herria Bilduk jarraituko du zentzu horretan lan egiten.
Estatuko aurrekontuei begiratuta, atzo Roberto Uriartek esaten zigun mikrofono hauetan, Espainiako aurrekontuen negoziazioa oso dagoela aurreratuko. Ta, esango zenuk ez duk hainbeste? Nik ez nuke hainbeste esango. Nik esango nukeena da, aurrekontu horietara begira, eta oraindik ere inolako negoziaziorik hasi gabe elkarrizketa batzuk izan direla, baina elkarrizketa horiek kokatzen dira, lehen esan dizudan bezala, Espainiako gobernuak eta Espainiako gobernuko kide ezberdinak Euskal Herria Bildurekin jarraian dituzten elkarrizketa horietan, ezta? Eta guk uste dut gure jarrera oso argi jarri dugula mahai gainean. Hemen bi aukera daude, hemen aukera bat da, investidura baliatu genuen alderdiekin aurrekontu hauek aurrera ateratzea edo eskuinarekin, Ciudadanosekin eta momentu honetan esango nuke estatu sakonarekin bat egin duten alderdi hoiekin aurrera egitea. Iruditzen zait lehenengo kapari begiratuta herritarren beharrak erantzuteko askoz ere eraginkorragoa izango dela investidurako blokearekin aurrera ateratzea aurrekontu horiek, baina nik aurrekontu hauen eztabaidan bigarren kapa bat ere ikusten dut, eta bigarren kapa da gobernu honen iraunkortasuna edo ez iraunkortasuna, eta beste elementu batzuk ere badaude iraunkortasun hori auzitan jarri dezaketenak, eta gobernu honek iraun nahi baldin badu, iruditzen zait apustua investidurako blokearekin egin beharko lukeela. Bestela, berea egina duela. Estatu sakona nor da? Eta gobernua estatu sakon horretatik kanpo dago? Gobernuaren atal batzuk egon daitezke estatu sakun horrekin konibentzia batean, baina niri iruditzen zait estatu sakuna orain dela, judikatura erakusten ari den hainbat jarrerekin, dela Guardia Zibila, dela Auzitegi Nazionala, dela momentu batean izan daiteke baita Partido Popularra edo Partido Popularra eta Ciudadanos eta Boxen konibentzia. Eta adibidez, Madrilera begiratzen balen badugu, zer gertatzen ari da Madrilen. Normal ikusita egoera, ezin da ulertu. Ezin da ulertu handagoen anabasa, handagoen kaosa, handagoen ziurgabetasuna, handagoen arduragabekeria, ezin da ulertu ere egin. Orduan, nik horren aurrean egiten dudan irakurketa da, Partido Popularra erabiliz estatu sakona ari dela Pedro Sánchezen gobernuari erronka botatzen eta erronka nork irabaziko duen beikusiko dugu agian datozen ordutan. Esate baterako azken aste honetan izan diren atxeloketen arira, beste testu inguru batean eta agian espalego Espainiako gobernuarekin uniotan EH Bildu daukan interlokuzioa kritika zorrotzagoa izango zen. Sánchezen gobernuarekin elkar ulertze bide bat irekita egoteak gobernuari kritika egitea zailago egiten zaizue erauntako gertakarien aurrean? Guk Pedro Sánchezen gobernuari egiten dizkiogu, egin behar dizkiogun kritika guztiak. Adibidez, gurekin adostu zuten lan erreformaren legea bertan bera ustea eta ez dute bete. Eta hori kritika bat da oraintxe egiten dioguna eta egin dioguna aurreko egunetan ere. Edo zen kasutan ikusten da gauzak nola hasten diran, baina ikusi behar duguna da nola bukatzen diran. Ezta? Baina hitza ez betetzea guretzako oso garrantzitsua da. Sinatuta dagoen akordio bat ez betetzea guretzako oso garrantzitsua da. Beraz hor lehenengo kritika. Bigarren kritika Pedro Sánchezek egingo baldin badu Ciudadanosekin eta Peperekin eta beste alde batera, hortxe dauka bigarren kritika. Uste dut edo zein kasutan bere etorkizuna auzitan jarriko lukeela. Edo zein kasutan egia da badagoela interlokuzio jarraitu bat gobernu horrekin eta bide politikoak jorratzeko autu bat eta nahi bat. Eta iruditzen zaidana da badaudela Espainiako estatuan hainbat eta hainbat sektore, esango dugu, bide hori zapuztu nahi dutenak, lehenaldian geratu nahi dutenak, eta adibidez aste honetan ikusi ditugun atxiloketak hor kokatuko nituzke, ezta? Osea, lehenaldira itzuli nahi dutenen aritzeko modua izan delako. Eta gero gainera libre utzi dituzte. Ze biolentzia erabili duen estatu sakonak atxiloketa horiek egiteko? Zer nolako
urratsak eman dituen salbuespenezko tribunal batek, auzitegi nazionala bezalako salbuespenezko tribunal batek, Guardia Zibilak eta abarrek, bueno, erakusten dute hor badagoela talka bat. Honekin ez dut esan nahi, Pedro Sánchez esango ez dio danik oraintxe bertan, adibidez, bakea eta elkarbizitzan urratsak eman behar dituela, presoak Euskal Herriatu egin behar dituela, hiru laurdenak bete ditutenak kalean geratu behar dutela, eta bar, luzera. Azken asteotan izan diren gerturatze horiek ulertu behar ditugu irekita dagoen interlokuzio bide horren testu inguruan? Ulertu behar ditugu, gu politika egitera Madrilera goazenean hiru misiorekin goazela. Bata da, eskubide sozialak indartzera joatea, batzuk oraindik ere Euskal Herrian ezin erabaki ditugulako, eta gure asmoa hain zuzen ere horixe da, ez da, eta gero eta beharra handiagoa ikusten dugu gainera, eta pandemiak ere hori erakutsi du, gero eta beharra handiagoa daukagula guk gure herritarrak zaintzeko hartu behar ditugun erabakiak hemen hartzea. Beraz, han hartzen diren bitartean, han erabaki horien inguruan eragitea. Bi, erabaki horiek hemen hartu balizateko lurraldetasunaren inguruan historikoki dagoen auziari irten bidea ematea. Eta hirugarren misio nagusia da bakea eta elkarbizitzan eragitea. Eta bakea eta elkarbizitzan eragiteko karteletako giltza, Espainiako estatuak dauka, eta giltza horretan eragitea. Bihar batzar nagusia egingo du EH Bilduk, mai gainean besteak beste aliantzen estrategia izango duzue. Estrategia horretan ze ardatzek izango du pisua? Ardatz nazionalak, ezker eskuin ardatzak? Bueno, bi ardatzek daukate garrantzi handia gure ustez, guk uste dugu lehen esan dizudanaren aretik, ez da, zer da ardatz nazionala? Bueno, ardatz nazionala alde batetik ukuretzat da herri hau zer den herri bindikatzea. Iruditzen zaidelako azkeneko urte hauetan aztuxe ote daukagun, ez da? Eta herri hau da Araba, Bizkaia, Gipuzkoa, Nafarroa, Lapurdi, Nafarroa behera eta Zuberoak osatzen duten zazpi lurraldetako herri bat. Eta hori aldarrikatzen dugu, aldarrikapen nazional hori egiten dugu. Baina gero, errealitateak bultzatuta, bi estaturen artean eta bi komunitate autonomoren baitan gaude zatituta, ez da? Beraz, ildo nazionalak eramaten gaitu aldarrikatzera guk hemen erabaki ahal izatea. Guk hemen erabaki ahal izatea gure herritarrak hobeto babestu ahal izateko. Eta hori guretzako oso ildo garrantzitsua da. Baina zergatik da ildo garrantzitsua? Ba, bermatu behar ditugulako herritarren beharrak, bermatu behar degulako lonzerik gabeko hezkuntza bat, bermatu behar degulako guk erabaki ahal izatea zenbat mediku eta zenbat erizain. Eta hori aliantzetan nola islatzen da, norekin? Bueno, ba, aliantzak egingo ditugu, bide hori gurekin egiteko prest daudenekin. Gu prest gaude, bide hori egin nahi dutenekin bidea egiteko. Kontrakoa esan nahi balin bada eta esaten balin bazaigu egunero ere, ez da. Gu prest gaude bide horiek jorratzeko eta egiteko. Utzi dazu galdetzen EH Bilduko kide den Eusko Alkartasunako barne gatazkari buruz, bi korronten baitako zatik eta gero eta agerikoagoa da, sakonean dagoena da, gainera, sektoreetako batek EH Bilduren barruan alderdiak duen ikusgarritasuna eta pisua ba iruditzen zaiola gutxiegi dela. Horrek koalizioaren funtzionamentuan nola eragiten du? Koalizioaren edo EH Bilduren badakitzea ba, momentuz, momentuz ez du inolaz ere eragiten, izan ere hasteko eta behin nik errespetu handiz hartu nahi ditut Eusko Alkartasunaren barruan dituzten eztabaidak. Bai gustatuko litzaidake eztabaida horiek alderdi barruan egitea, sarri askotan egunkarietan aurkitzen ditudalako. Eta iruditzen zaidalako ez diotela mesederik egiten ez Eusko Alkartasunari eta ez Euskal Herria Bilduri, ez da? Eta uste dut Euskal Herria Bildu osatzen dugun alderdiek eta ni bezala pertsona independenteek egin behar dugun lana beti dela Euskal Herria Bildu indartzeko eta suspertzeko. Edozein kasutan, hori esan da, ikusten dut beraiek egin beharko dutela eztabaida hori eta eztabaida hori egin behar dutela Euskal Herria Bilduren mesedetan. Badira gai batzuk edozein kasutan, bai Asamblea Nazionaletan eta baita aurreko kongresuetan ere erabakiak izan zirenak, beraz erabakita dauden gauzak dira. Izango dugu kongresu berri bat eta kongresu berri hortara eraman daitezke berriz ere, bueno, ba auzitan edo adostasuna, beraien artean adostasuna sortzen ez duten gauzak, edo dena delakoak, baina uste dut badaudela organoak eta badaudela tokiak, ez da bai daudiek aurrera eraman alizateko. Gaur goizerako prentzaurrekoa deitua duzu, EITB-ko zuzendari nagusitarako Jaurlaritzak aurkeztuko duen hautagaiaren inguruan, proposamen horren inguruan hitz egiteko, Andoni Aldekoa izango da, ze irakurketa egin duzue proposamen honi buruz? Ba, bueno, Jasone Agirrek egingo du
irakurketa osoa eta zabala, nik neuk esango dizut, bueno, harritu duxe geratu nahi zela, perfilagatik, ez da, Andoni Aldekoaren lana inundik inora ez nik auzitan jarriko, baina bai iruditzen zait Euskal Herri Telebistak momentu honetan dituen erronkei aurre egiteko Andoni Aldekoak berak daukan perfila hain Eusko Alderdi Jeltzalearekin lerrokatua bere garaian Azkunaren ondoko eta kasu batuetan esaten zen Azkunaren ahots zela eta ondoren lehendakaritzan egon izanak, bueno, ba oso perfil markatua ematen diola. Nik jakin nahi nuke BBC-n antzeko perfil bat hautatuko balutek zuzendari nagusitarako zer nolako harridura sortuko lukeen, ezta? Iruditzen zait perfil profesionalagoa eta momentu honetan garai honetan EITB-k dituen erronkei erantzuteko egokiagoa hautatu beharko litzatekeela. Maialen Iriarte, Euskal Herria Bilduko legebiltzarreko bozeramailea, eskerrik asko. Zuei mila esker. Urrengora arte. Egunon.